Hemendik hiru hilabetera Diane 35 eta bere generikoak ez dira gehiago salgai egongo Frantziako farmaziatan. Sendagaien segurtasun agentzia frantsesak erabakirik erradikalena hartu du, sendagaiaren salmenta debekatzea. Aknearen kontrako tratamendua da, baina emakume askok antisorgailu bezala erabiltzen dute. Hoietariko lau emakumeren eriotzen atzean egon daitekela uste du Frantziak. Sendagaiak duen arrisku eta onuren balantzea kontrakoa da, diote Tinko segurtasun agentzian. Parisek emandako aholkuen arabera, sendagaia hartzen dutenek ez dute tratamendua bapatean eten behar. Hori bai, luzera, botik aldatu beharko dute. Erabilera ona ematen diotenek ere, aknearentzat erabiltzen dutenek ere aldatu beharko dute. Frantziako mediku batzuen arabera, erabakia gehiegizkoa da, botikaren indikazioak jarraituta nahikoa dela diote. Baina Diane 35ak eragindako trombosien biktima izan direla diotenentzat, erabakiak lasaitasuna dakar. Berandu datorrala ere, hildakoak eta bizitza osorako elbarrituak baitaude. Frantzian soilik 315.000 emakumeek erabiltzen dute orain debekatuta dagoen Diane 35. Hogeita hamabost estatuan erabiltzen hasi zen lehenengotariko antisorgailua da. 10 urtetik ona ez da horretarako erabiltzen. Orain aknearentzat erabiltzen da. Estatu mailan gure entornoan ez dugu horretikorik erabiltzen antisorgailu lez. Erabiltzen dugu eragin antiandrogenikoa duelako. Normalean guk eragin antiandrogenikoa defektu hori lortzeko epe laburan erabiltzen dugu. Kiron Bizkaia klinikako Gorka Barrenetxea ginekologoak esan digunez, Frantzian gertatutakoak ez du alarma sortu behar, pilula hauek ez dute arriskurik behar bezala hartzen badira. Dozin emakume behar badu edo nahi badu antizukaiak hartzea, argi eki behar dugu erritzaile ez dela izin behar, arde batetik, eta trombosik izateko joarerik ez duela. Hori argi badekogu, kontrezik horiek baztertuz gero, antizukaiak hartu aldira. Ja, behin epe luzean hartu behar izan ezkero, hobe da dosi bajuko antizugaiok erabiltzea. Diane 35 farmazietan asko saltzen da eta oraindik emakume batzuek antisorgailua bezala erabiltzen dutela ere esan digute. Agian, errezetarekin 30 sentimotan eros daitekelako. Frantziako kasua ikusita, pilula hauek hartzen dituzten bezero batzuk hasi dira horren inguruko kezka botiketan azaltzen.